Arratsaldeon. Arratsaldeon eta eskerrik asko gonbidapena onartu eta Mugak Euskadiko Nazioarteko Arkitektura Bienalaren inaugurazio ofizialera etortzeagatik. 5. edizioan, harro esan dezakegu, arkitekturaren esparruan Arku Atlantikoaren hitzordu garrantzitsuenetariko bat bihurtzen ari garela. Organizada por el Departamento de Vivienda Eusko Jaurlaritzako Etxebizitza eta Hiri Agenda Sailak antolatuta, aurtengo ediziorako helburu bat jarri diogu geure buruari espazio ireki bat eskaintzea, herritarrekin topo egiteko gune bihurtzeko eta arkitekturak ingurune bizidunen kalitatea egituratzen duen elementu gisa duen garrantziari balio emateko. Hainbat eragileren arteko lankidetza bultzatu nahi dugu eta horretarako programa zabala prestatu dugu. 100 parte hartzaile baino gehiagok hartuko dute parte. Gazteloak airean edo utopia nola eraiki gaur da Bienalaren 5. ediziorako hautatutako izenburua. Gogoetak, elkarrizketak bultzatu nahi ditugu tokikoa eztabaida handiekin lotzeko, nazioarteko eztabaidekin lotzeko. Arkitekturak egungo premiazko erronketan duen zereginaren inguruan gogoeta egin nahi dugu, etorkizun posibletara proiektatzen gaituzten proposamen inguruan birpentsatu nahi dugu. Eta denbora tarte horretan, utopia kontzeptuaren berrinterpretazio kritikoa egitera gonbidatu nahi zaituztegu. Bere hastapenetik, utopiak gailu kontzeptual gisa funtzionatu du. Bizi ditugun errealitateak agertoki alternatiboetara mugitzeko aukera ematen duen gailua. Agertoki distopikoetara, agertoki idealizatuetara edo eskura ezinak diren agertokietara. Gure mugen edo helburuen ispilu. We want of the Bada, Bienaletik utopiari beste ikuspegi batetik heldu nahi diogu, terminoaren ikuspegi abstraktu edo eskura ezin horretatik aldenduko gara, eta utopiaren inguruan gogoeta bat egingo dugu, ikusita zer gertatzen den zerbait bizigarri edo gertuko bihurtzen denean horri erreparatuko diogu. Finean, Bienalaren 5. edizio hau, ez da arkitekturaren ospakizun huts batera mugatzen. Bienalak gonbite bat izan nahi du. Elkarrekin imaginatzeko gonbidapen bat. Kontuan izan, egun hauetan sortuko ditugun egitasmo, espazio edo elkarrizketa bakoitzak beste eszenatoki batzuetara leku aldatuko gaituzten aliantzak sor ditzaketela. Ez gara gazteloak airean sortzera etorri. Edo bai. Gure buruari zein utopia mota sortzeko prest gauden galdetzera etorri gara. Beraz, gonbidatzen zaituztet Bienal honetan, sortzen diren galdera horiei zuen buruari interpelatzen uztera eta batez ere ausartu posible den horretan pentsatzera. Baliteke, arkitekturaren eta bizitzaren erronkarik handiena, ez izatea lortu ezin daitekenarekin amets egitea, baizik eta hori errealitate egiteko beharrezko den hori gauzatzea. Eneko Goia Laso Donostiako alkateari emango diot hitza jarraian. Sailburu jauna, agintariak, lagunak, arratsaldeon guztioi, gaurkoan 5. nazioarteko arkitektura bienala irekiko dugu hemen Donostian. Nire azkena izango da, lehenengoa ere irekitzeko plazerra eta privilegioa izan nuen, eta beraz 5 edizio hauetan bertan izateko aukera izan dut, eta hori pozgarria da. Eskerrak eman nahi dizkiet, hau posible egiten dutenei, noski Jaurlaritzari den lekuan, baita laguntzaileei, aldundiari eta beste hainbat laguntzaileei, gogoeta gune bat sortzen laguntzen dezutelako, gure hirian eta gure hirietan hain garrantzitsua den arkitekturaren inguruan, dauden gauzak ezagutzeko aukera ematen digun gunea eta baita ere gogoeta
sustatzeko eta planteatzeko ematen digudako aukera, ¿no? Y creo que, bueno, Eta esango nuke, geure hiriaren kasuan, bienal hau egitea badela parekorik ez duen aukera bat. Hain zuzen ere, hainbat erronka baititugu eskuartean eta hori aurre egin behar diegu eta aztertu beharko dugu nola baliatu dezakegun arkitektura hiri hobeago bat, bizigarriago bat egiteko, bizikidetza kontuan hartua izan dadin. Erronkak ditugu hiriarekin, diseinuarekin lotuta, Bellas de Asoko hondartzaren ideiaen lehiaketa bat egin dugu, Jaurlaritzarekin batera eta herritarren parte hartzarekin batera erabaki beharko dugu zer nolako diseinua nahi dugun horretarako eta aztertu beharko dugu Amaraberriko auzoa hirigunarekin nola lotu nahi dugun gogo eta garrantzitsua da eta espero dut asmatuko dugula eta espero dut bienal honetan ere ideia jasoko ditugula ez zuzen ere gai izateko irtenbide onak aurkitzeko eta asmatzeko. Eta noski, Loiolan ere dagoeneko amets egiten az gaiteke eta ideien lehiaketa bat abian jarri nahiko genuke lehenik eta behin hirigintza zuzendaria ikusi dut hemen eta badakit horretan lanean ari dela dagoeneko amesten az gaitezen Urumea ibaiaren ondoko eremu horrekin. eta esan dudan bezala, ez? Uste dut bienal honek lagundu egingo baitu da erronka horiei modu egokian erantzunak bilatzen eta erantzunak ematen. Hori delako hain zuzen ere garrantzitsuena. Espero dut, bertan antolatuta dauden jarduera, ekimen, erakusketa guztiak baliagarri eta positiboak izatea, eta bertatik ideia berriak ere sortzea gurean geldituko direnak. Benetan eskerrik asko eta zorionak biena dau egonkortzeagatik eta ia gure arteko errealitate egonkor bihurtzeagatik. Eskerrik asko. Mila esker, alkate jauna. Eta erakundeen parte hartzarekin jarraituz, gurekin dugu Etxebizitza eta Hiri Agendako sailburua, Denis Itxaso González. Jarraian bere iritzia entzungo dugu. Alkate jauna, agintariak, lankideak, lagunak, arratsalde on guztioi eta ongi etorriak Ursaleko ganbara areto honetara. Jaurlaritzaren izenean eskerrak eman dizkiek Mugak Euskadiko nazioarteko arkitektura bienalaren inaugurazio ekitaldian gurekin izango diren guztiei, baita ere bere lan ugarietan parte hartuko duten guztiei ere. Baina jakina, 5. edizio hau egiteko aukera eman duten guztiei ere, beren konpromiso eta gogoarengatik. Eta bereziki, eta horien guztien izenean, gure komisario Maria Aranari bikain gorpuzten baitu, hain intensitate eta grina nabarmenerako lan koral hau. Decía que gracias de corazón a todos y a todas por hacer posible esta Mila esker guztioi edizio berri hau egiteagatik eta bertara etortzagatik airean egindako gazteluak edo utopia gaur eraikitzea oso izenburu iradokitzailea da, oso kontzeptu iradokitzailea elkarrekin gogo eta egiteko, elkarrekin solasean aritzeko. Agian ausartegia dirudi, gobernuaren ordezkari batek, dela sailburua, dela alkatea, parte hartzea bienalaren inaugurazioan eta utopiarako dei egitea, baina ez da gutxiago ere. Eta esango nuke, metafora horrek, kontzeptu horrek eta utopiek bide posibleak aipatzen dituztela eta erakusten dituztela. Paul Ricoeur, filosofo eta antropologo frantsesak esaten zuen, utopiarik gabeko gizartea, helbururik gabeko gizartea dela, norabidea galduen gizartea dela. 5. edizio hau, hausnarketarako eta esperimentaziorako guneak partekatzeko gonbidapena ere bada, gure garaiko utopia arkitektonikoak zeintzu diren aztertzeko, bizi nahi ditugun etorkizun hobeagoterantz aurrera egitea ahalbidetuko digutenak. Quiero subrayar especialmente el hecho. Eta azpimarratu nahiko nuke bienalaren edizio honetan
erakusketa nagusi honetan ikuspegi kritiko bat planteatzen dela utopiaren inguruan, eta bere alokotasunaren eta irudiaren gizarte honetan badirudi dena dagoela hutsala den horretan oinarrituta. Bienala bada arkitekturaren inguruan gogoeta egiteko, hausnartzeko espazioa, eraikitzeko espazio bat bada, beraz mugako topaketa gune bat, pragmatismoaren, planteamenduek noski kudeaketa lotu egiten dute ere, baina hausnartu egingo dugu etorkizun posibleen inguruan. Bada gogoetarako dei bat, ikuspegi garaikide batetik malenkonietan jauzi gabe, eta eszenario apokaliptiko eta ideologia toksiko horietatik harago, pesimismoaren, negazionismoaren profezia horietatik harago, pentsatzen dugu benetan aldarrikatu behar dugula arkitekturak berezko duen gaitasun hori. Etorkizun hobe bat pentsatzeko, etorkizun posible bat pentsatzeko. Joan den larunbatean Andrea Ritzik El Paisen aldarrikatzen zituen utopiak eta zera esanez egin zuen. Utopiak berreskuratzea, irudikatzeko eta etorkizun oso humanista bat pentsatzeko zaila dirudien arren bada gertu dugun gau ilun horren aurreko antidoto ezinbestekoa. Iraganaren aldarria egiten duten horien aurrean. Eta mugakek zeitgeist hori oso ongi jaso zuen utopiak eraikitzeko deia egin zuenean. Ziur nago hausnarketa horrek partekatua izan behar duela edo ez dela izango. Horretarako mugak kultura azpiegitura irekia eta parte hartzailea da. 3 deialde irekiak, on-site, arkitektura iragankorrerako edo profesionalei zuzendutako pabiloietarako, open mugak, erakunde eta elkartei zuzendutako jarduetarako, eta off mugak, ekitaldi paraleloetarako. Gure borondatearen erakusgarri dira, biurtekoak, bienalak, arkitektura herritarrengana, publiko zabalengana hurbiltzeko borondatea erakusten baitu. Ez dugu profesional edo espezialisten foro bat soilik nahi, hori ere bai, noski. Baizik eta arkitekturaren mundua herritarrekin elkartzeko leku bat sortu nahi dugu. Irekitzeko unea inoiz baino beharrezkoa baita. Es este, por tanto, uno de nuestros objetivos. Hori da gure helburu nagusi eta estrategikoetako bat, arkitektura herritarrei gerturatzea. Konplizitateak sortzea eta hala gogoeta hori, hirien inguruko gogoeta hori, kausa komun bihurtu. 3 lurralde historikoetan gogoeta egingo dugu, arkitektura efimeroak, tailerrak, bisitaldiak eta hainbat jarduera antolatu ditugu. Euskadi jarduera kulturalaren foko bihurtu nahi dugu, arkitekturaren inguruan eta euskal arkitektura batez ere gaztea bultzatu nahi dugu eta hala, peña, gantzegi, saria, bienalaren barruan emango da. Konpromiso horren erakusgarri. Aurreko edizioan, mugaken aurreko edizioan gai izan ginen publiko gaztea erakartzeko eta horrek berretsi egiten du belaunaldi gazteek duten interesa disiplina honen inguruan eta gogo eta egiteko gure hiri eta herrien inguruan. Etxebizitza eta hiri agendako sailburu gisa harrotasun handiz esan dezaket bienal hau erreferentziazko hitzordu bat dela. Arku Atlantiko osoan parte hartzea pixkanaka gora egin du, baita erakunde laguntzaileen kopuruak ere, baita parte hartzen duten eskolek eta nazioarteko eragileek ere. Bistan da, egunerokoan ere noski agendak beteta ditugula eta etxebizitzaren krisiak, etxebizitzaren eskasia eta garestia gure egunerokotasunan markatzen dutela. Eta batez ere zenbakiei buruz hitz egiten dugu, ezta? Zenbat etxebizitza eraiki ahal izango ditugu eta noiz zerrepetan zenbat balio duen etxebizitza baten merkatu librean. Halako hitzorduak beharrezkoak dira alderdi kualitatiboari buruz ere hitz egin ahal izateko.
EASoko esku hartzea, alkateak aipatutakoa bada, hiri egiteko jarduera horien adibide bat. Eta guk hori herritarren partaidetzara eraman nahi dugu. Bienal honen esparruan datorren astean zehazki 5 argidunei buruz edo 5 aipatuei eta aurre hautatuei buruz hitz egin ahal izango dugu. Eztabaida handi bat bultzatu nahi dugulako. Guztiz funtsezkoa delako, erdigunean dagoelako, hiri honetan etxebizitza babestua bultzatu nahi ditugulako eta beharrezkoa da hiri espazioi buruz ere hitz egitea. Eta amaitzeko, Leslie Locoren hitz batzuk baliatu nahiko nituzke. Jarraian entzun ahal izango dugu, eta eskertu nahi dizkiot goizean esandako hitzak aurkezpenean eta baita ere orain esango dituenak. Bere hitzek agerian uzten dute zer nolako erronka dugun. Ordena mundial berri bat sortzen ari da, produkzio eta ezagutzaren sortze gune berriekin. Eta narratiba berriak nahi dituzten joerak sortzen ari dira, bestelako espazioak lekuak bilatzen dituztenak. Orain dugu aukera ideia sortzaileak aurkezteko, etorkizun optimista eta ekitatibo bat izan dezagun. Bienaleko honen esparruan, etorkizuna dagoelako ez daukagu inolako zalantzarik. Galdera da, ea asmatzera iritsiko garen geroago eraikitzeko gai izateko. Bizikian ematzen zaituztet, erronka egiten zaigun utopia eder honen oinarriak jartzera, Euskadiko arkitekturaren nazioarteko 5. Bienaleko honen esparruan. Eskerrik asko berriz ere, erronka onartzeagatik eta saio emankorra opa dizuet. Eskerrik asko. Mila esker, sailburu jauna. Nire utopia pisu bat erostea da, ese es mi castillo en el aire, así que me gusta que hayáis... Gustatzen zain biek aipatu duzuela gaia. Jarraituko dugu inaugurazio ekitaldiarekin eta jarraian mugak Bienaleko komisario Maria Arana Zubiateren txanda izango da. Eta berak aurkeztuko digu hitzaldi nagusia. Maria arkitektoa da, Euskal Herriko Unibertsitateko Arkitekturako Goi Eskola Teknikoan, kulturkomisarioa da, programatzailea eta urban baten proiektuen koordinatzailea ere bada. Gizarte ekimeneko kooperatiba da, hiri berrenoratzeko partaidetza prozesuetan ikertzen eta diseinatzen lan egiten dute, eta utopiaren defendatzaile sendoa da, gizarte eta hiri politikak eraldatzeko motor gisa. Bueno, arratsalde on guztioi. Oso pozik eta eskerronekoak sentitzen gara gaur hemen, jendez eta lagunen presentzia izan da auditorio honetan. Eta hasi aurretik eskerrik beroenak eta zintzoenak eman nahi dizkiet Bienala errealitate bihurtu duzuen erakundei, mila esker Eusko Jaurlaritzari, Etxebizitza eta Hiri Agenda Sailburuari, mila esker bereziki Etxebizitza eta Arkitektura Zuzendariari, mila esker Gipuzkoako Foru Aldundiari, Donosti, Bilbo eta Gasteizko udalei, Euskadiko kultura eta arte garaikideak sustatzen duten zentruei baita ere eskerrik asko, Euskadiko Arkitektura Eskolari, Euskadiko Arkitektura Institutuari, Euskadiko Diseinu Zentruei eta arkitektura efimeroak eta esposaketa nagusiaren produkzio lana aurrera eraman duten enpresei ere nire esker bero eta zintzuenak eman nahi dizkiet. Eta baita ere, arkitekto eta aparejadorei elkartei. Eta azkenik, itzalean irmo eta profesionaltasunez lan egin duten elkarte eta pertsona guztiak agurtu eta bezarkatu nahiko nituzke momentu honetan. Eskerrik asko benetan zuen laguntzagaitik. Mugak arkitekturaren inguruan eta disiplina hutsetik harago doazen adierazpenetan pentsamentu kritika eta sorkuntza kolektiborako espazioak irekitzeko eta horiek eusteko konpromesu bihurtu da. Mugak galdera deserosoak
eztabaida ausartak eta etorkizun posibleak irudikatzeko beharrezkoak ditugun espekulazioak sustatzeko konfiantza eta askatasun esparru bat bermatu nahi du. Horrela, Bienala ez da erakusketa programa hutsera izatera mugatuko. Aitzitik, hausnarketa sustatzen duen, inertziei aurre egiten dion eta irudimen partekatua estimulatzen duen kultura tresna bihurtu da. Aldi berean, mugak gizarterantz zabaltzen da eta kultura erakundeen, erakunde profesionalen, enpresen, artisten eta arkitektuen sare zabal batekin lankidetzan bermatu egiten da urtero, edizio bakoitzero. Juani Paiasma arkitekto finlandarrak arkitektura harremanen artea bezala ulertuta gogorarazten digun bezala, Bienalean ere hori gorpuztu egiten da. Lankidetza eta erlazio sistema berriak bultzatuz eta eraldaketak eragingo dituen kultura landuz, iraganean utopiek egin zuten bezala. La quinta edición de la Bienal Mugak reflexiona sobre... Bosgarren bienal honetan utopia baliatu nahi ditugu etorkizunari buruz pentsatzeko, bere balioa iritsi ezina da eta aldaketak bultzatu nahi ditu gizartean hobekuntzak lortzeko. Francisco Jarauta filosofoaren hitzetan, utopia bada nahi unibertsal bat, gizakio berezko duguna, sorreratik ere. Babelgo dorrean, Genesian, pentsamendu utopikoarekin lotutako bi ideia daude. 3. bertsikuluan esaten da, egin ditzagun adreiluak eta egosi ditzagun sutan. Eta erakusten du, berrikuntza teknologiko hori badela emantzipaziorako bide bat, badela irudimen utopikorako bide bat. 2. bertsikuluan, 6. esaten du. Denek sortzen dute herri bakarra eta hizkuntza bera hitz egiten dute. Hala nahi duten oro lortuko dute. Eta horrek azpimarratu egiten du gizarte kohesioa beharrezkoa dela eraldaketarako. Ildo horretan, Louis Mumford, historialariak dio, gizarte kohesionatu guztiek dutela beren utopia sozialak sortzeko ahalmena. Airean egindako gazteluak izenburuarekin erreferentzia egiten zaio historialari eta urbanista horrek egindako beste aipu bati. Testuinguru distopiko batean, Lehen Mundu Gerra amaitzen denean, baieztatzen zuen egin beharreko zeregin nagusia bazela airean gazteluak eraikitzea. Manforrek hala gogorarazten digu ez direla ameskeria hutsa, baizik eta erantzun kritikoak, garai bateko testuinguru sozial eta kulturalen aurrean. Eta premisa horrekin, eta utopiak edo utopiak, izenburuarekin bihar irekiko da Euskadiko Arkitektura Institutuan, erakusketa nagusi hori, nazioartean son handia duten 12 arkitektoren lana jarriko da ikusgai eta ikusiko dugu nola arkitektura ere baden errealitatea ulertzeko modu bat. Konstanten Babilonia berria hemen ikusten duzuena ikusgai egongo den piezetako bat da. Egitura altxatu handiak ditu, ez du mugarik eta gizakiak askatasunez mugitu daitezke. Lan produktiboa automatizazioari esker utzi duen gizakientzat dago diseinatuta. Mumforrentzat utopiek bi forma nagusi dituzte. Ies utopia horiek, hau da, dagoen errealitatetik ies egin nahi dutenak eta erregeneratiboak, hau da, eraldatu nahi dutenak. Dena den, funtsezko arrisku bat dagoela esaten du. Momenturen batean utopia bat materializatzen bada emaitza kontrakoa izatea. Erakusketa honek garaiko utopiei leku ematen die eta ikusten dugu nola 20. mendeko utopia arkitektoniko eta politikoek bilakaerak izan dituzten eta erresonantzia distopikoko paisaia bihurtu diren. Proposamen hauek aztertzen dute nola gauzatzen diren arkitekturetan ideal kolektibo horiek eta nola horiek ez diren neutroak. Nola metatzen dituzten tentsioa, beldurrak eta garaiko aspirazioak. Uninverse, Txus Popoioren proiektuak,
Ezbaian jartzen ditu nazio batuen balio horiek, gauzatu edo ezurbamitu nahi zituen horiek. Modernitate arkitektonikoa, memoria bisuala eta indar politikoa uztartzen ditu. Juno Calypso britainiarraren argazki lanek, What to Do in a Million Yearsek, erakusten du lurpeko arkitektura bat. Gerra hotzean pentsatutakoa. Gerra hotzean zegoen beldur horrek inspiratuta. Luis Monforten arabera, IESaren utopia horiek gaur egun dauden kontraesan horien aurreko babesleku dira. Bestelako begirada bat planteatzen dute IESerako aukera gisa. Hala, erakusketa nagusian bere bi lan emblematiko ikusi ahal izango ditugu. 74ko Planning City eta 2008ko Filter City izenekoa. Hamarkadatan bereizita daude, baina biek badute hiri teknifikatuaren ikuspegi hori aldatzen den organismo malgu gisa. Cookek gainera hitzaldi bat eskainiko du 22an printzipal aretoan, eta bertan hizpide izango du nola ikusten duen arkitektura eraldaketarako eta irudimenerako tresna gisa. En un mundo urbano marcado por... Hiriak nagusi diren mundu honetan desberdintasunak gero eta handiagoak dira eta hala arkitektura eraldaketarako tresna politiko ere izan daiteke. Utopia erregeneratibo horiek hirien handeatzeari buelta bat eman nahi diote, galdutakoa berreskuratzeko eta bizitzeko eta elkarbizitzarako modu berriak proposatuz. Arkitektura ez da eraikuntza hutsa eta hala loturak, harremanak eta etorkizuna proiektatzen dituen tresna bihurtzen da. Aukeren mapak sortzen dituen tresna bihurtzen da. AFIK aitortzen du edo onartzen du beharrezkoa dela birpentsatzea zer nolako arkitekto eta urbanistak prestatu nahi ditugun, ez soilik Afrikarako, baizik eta mundu osorako. AFIK, African Futures Institutek, bere buruari galdetzen dio besteak beste zer gertatuko litzatekeen Afrikako eskola berri batek irakatsiko balio ipar globalari inklusiboa, ekitatea bultzatzen eraikitako eremu horietan. Zer gertatuko litzateke 1000 urtez egindako jardun ustiatzaile hori buelta emango bagenie eta loratzeko aukera emango bagenie Afrikako ideia horiei. Ulertuko bagenu Afrika etorkizuneko laborategi gisa benetan. AFIK bultzatu nahi duen pentsamoldea gai izango da planetaren erroka konplexuenei heltzeko eta hor Afrika izango litzateke eraldaketarako motor bat. Leslie Lockok fundatu zuen Akran eta bada Afrikan etorkizunak pentsatzeko gune bat. Deskolonizazioa, klima aldaketa, migrazioa, justizia soziala, hizpide daudela, etorkizun posibleak pentsatzeko Afrikatik. Berraragitze utopiko bat proposatzen du, eta bertan iragan kolonial hori berri idatzi egiten da emantzipaziorako modu berriak idatziz. Eta ezarritako aldiriaetan eta ertzetan egotaren ideia hori gainditzeko modu gisa. Bere sortzailea dugu gaur gurekin, Leslie Lockok pozak txoratzen gaude, bera ona etorri delako eta eskertu nahi dugu egin duen aleginak ganatik etorri baita. Eta horregatik hitza eman nahi diot Leslie Lockori, zalantzarik gabe, gustatuko zaizuelako gaur partekatuko du. Okay. Arratsaldeon. Perdóname, tengo que hablar en inglés. Barkatu idazue, baina ingelesez hitz egingo dut. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Mugak Euskadiko Nazioarteko 5. Arkitektura Bienaleko inaugurazio ekitaldira.
Ore handia da niretzat gaur hitzaldi hau ematea eskatu izana. Eta hala, lehenik eta behin eskerrak eman dizkiet antolatzailei Maria, Xabier, Arrate eta talde osoari, beraien pazientzia amaigabe horrengatik. Eta nire talde txikia, Lorenz, Fredi, nirekin, ona etortzeko egin duten guztia egitegatik. Ez da nire lehen aldia hiri honetan, 98an egon nintzen hemen azkenekoz, baina hau oso gonbidapen berezia izan da, arrazoi guztiengatik. Eta arriskutsua da oso gutxi ezagutzen dituzun lekua konparatzen hastea, baina nik nire botoa hautsi dut esan nion nire buruari, benezen ondorengo nazioarteko bienaletan ez nuela parte hartuko, baina honetan parte hartu nahi izan dut hain zuzen ere arkitekturari buruzko ideiak aztertzeko aukera eskaintzen duelako. Nirearen antzekoa den testuinguru batean, baina aldi berean oso desberdina den testuinguru batean. Lehen begiratuan, ganako norbaiti Euskadiko bihotzean dagoen ekitaldi batean irekiera egitea eskatzea badirudi agian gehiegizkoa izan daitekela. Baina egia da Europa eta Afrikaren arteko distantzia txikiena Espainiako hegoaldean dagoela. Dena den bistan dago oso mundu desberdin bi garela. Baina Espainia Afrika bezala termino konplexua da. Identitatearekin, hizkuntzarekin, lurraldearekin, askatasunarekin lotutako kontuak niretzat beti izan dira giltzarri, arkitekturak gure bizitzan duen zeregina ulertzeko. Eta horiek gainazaletik oso hurbil daude hemen, nire sorterrian bezalaxe. Ez dira kontu sinpleak, dimentsio bakarrekoak, ñabardura ugari dituzte, konplexua dira, elkarren artean lotura dituzte eta askotan ezegonkorra dira, hau da, arkitektura normalen izaten ez dituen ezaugarria dituzte. Mundua gero eta polarizatuago dago, gero eta zailagoa da politika, klasea, arraza eta kultura banatzen duten lerroen arteko elkarrizketa gerta daiteken espazioak, direla digitala, direla fisikoak aurkitzea. Bienalak, bai, hauek lehenago jarri nahi nituen, barkatu. Okay. Biennials. Bienalak, trienalak, erakusketak, jaialdiak, dira nagusiki geratze zaizkigun gune horiek trukea sustatzen dutenak, laguntzeko ditugun gune horiek. Naiz eta batzu pentsa ezaketen bienalak jada ez direla garrantzitsuak ge bati buruz sakon pentsatzeko gonbidapena dira. Erakusketa baten kuratoretza arretan diez egin ondoren, ez da arinkeriaz baztertu behar den zerbait. Baliabide preziatu bat delako. Eta bienal zehatz honek ideia multzoare handiago eta premiazko baten pentsatzeko eskatu digu, utopietan. Manifestu hitza bezala, utopiak antzinako mundu anbiziotsuago eta ia bitxiago batekoak dirudite. Eric Hobsbawmek ni baino modu adierazgarriagoan adierazten du. Manifestu gehienak, dio, joan den mendekoak dira. Alderdi politikoak eta mugimenduak ez dira lehengoak. Eta azken batean manifestuen bi ekoizle handienetako bat ziren, bestea artea zen. Orain, asmakizun izugarri horrek ordezkatu ditu misioaren adierazpenak. Baina hain zuzen ere, horrelako garaietan premiazkoa bihurtzen da bizitza garaikidearen loi aspiratzaileen gainetik altxatzeko behar hori. Nire hitzaldiaren izenburuak adierazten duen bezala ez dago oraina bezalakorik. Lapurtu egiten dute, zarrazkiak egiten dituzte, mortu egiten dute eta bake deitzen diote. Mortu bihurtzen dute eta bake deitzen diote. Barbados Karibeko uarte bat da. Eta haren historiak azken 5 urtetako errebolta sozial eta politiko handi gehienak biltzen ditu. Kolonizaziotik esklabotzara, matxidenatik emantzipaziora, independentziatik errepublikanismora. 300.000 biztanle inguruko uarte nazio txiki horrek hego hemisferioko demokraziarik sendoenetako bat du. Herrialdeko presidente Mia Motleyk itzaldi oso indartsu bat eman zuen nazio batuen 80. Batzar Nagusian, joan den hilean, alegia.
eta esan zuen egiaren krisiak ordena globala ahultzen duela. Eta batzar nagusi hartan, egon ziren guztientzat, ziur desberdintasunaren eta bidegabekeriaren sentsazio gaindiezinak, imagina daitezken ia metrika guztietan zehar, gizakion historiaren beraldi bat markatu zutela. Aurten, urte hasieran Wallpaper aldizkariak elkarrizketa bat egin zidan, eta bizi ditugun garaiez gogo eta egiteko eskatu zidan. Zaila da hori egitea, bizitzen ari zaren bitartean, gogo eta historiko bat egitea zaila da. Baina zerbaiten pentsatu arazi zidan haurtzaroan, 60ko eta 70ko hamarkadetan, maiz errepikatzen zen zerbait ekarri zidan gogora. Gurasoek esaten zuten bake garaia zela. Eta nik uste nuen, oso gertatu ziren bi mundu gerra egon izanarekin lotuta zegoela. Orain mundu mailako gerra horiek amaituta zeudenarekin lotuta zegoela bake garai deitze hori. Ulertu nuen nire belaunaldia zorioneko belaunaldia zela esaten zutela bake garai zerizon horretan jaio eta bizi ginelako. Guretzat Afrikan, bakean jaio izanaren sentipena areagotu egin zuten 50ko hamarkadaren amaieran hasi eta gutxi gora bera, 60ko hamarkadaren amaieran amaitu ziren mugimendu independentistek. Garai hartan optimismo handia zegoen manifestoak, estatutoak eta aurrera begiratzen genuen. Aldaketa bilatzen genuen eta bagenuen zirrara iruditzen zitzaigulako mundu berri bat sortzeko aukera zegoela bi gatazka global horien ondoren. Bakearen eta oparotasunaren kontakizun handi horiei zegokienez nire belaunaldiaren ikuspegitik gogorrena eginda zegoen, baina oker genbiltzan erabat. Milaka talde etniko, erritmoa, lekua garraiatzea eta gorpuztea, adieraztea. Aldaketa kimikoa gertatu zen lurrean. Diamanteak Afrikan daude, batez ere. Antzinako munduen zerrenda. Urrearen lurra, Maliko erresuma, Afrikako imperioa, akademia, merkataritza, berrikuntza, sustrai musulmanak, urrea, portugesak, Ingalaterra, Frantzia. Independentzia kaleren zerrenda. Kakaoeten salneurria, nekazarien programa, higadura, tabakoa, azukrea. Kontrolaren lineak. Urrea aurkitu dute. Claudia Jones, New Yorkera doa. Mendebaldeko Afrikako musikariak. Meategiak. Hautsoria, babesteko eremuak. Espetxeratua. Erresuma Batua berreraikitzea.
Jones Ingalaterrara bidaltzen dute. Etorkinen legea, Nelson Mandela askatzea, nahasketa kulturala. Notting Hilleko matxinadak. Lekua garraiatu, eraldatu. Inauteriak egitea proposatzen du Jonesek. Grenfelleko dorreko biktimen, omenez isilune bat, boterea, baliabideak, erresistentziak, uholdeak, loia, mezkita berrera ikitzea, danborren hotsa, igaduraren aurrean babestea, eguzkitik babestea. Halakoa da erabilitako loiaren babeste neurrien maila. Urmeategiak, izenik gabeko hilobiak, historia azaleratzen ari da. Kalte ordainak ordaintzen dituzte meategietan. Etxeen zatiak, iregana eta oraina. Etorkizuneko lurraldeak, errituzko otoitzaldiak. Nola egin zitalak urruntzeko errituala. Egin zuloa, botagatza. Egin otoitz, uraren inguruan. Ahots berriak. Etorkizun berriak. Historia berriak. Ez dago lur neutralik. In the framing statement for Castles in the Air, Gazteluak airean, esparru adierazpen horretan, kuradorek zera idatzi zuten bizi garen uneen hasi honetan, argi dago berriro utopia hitz egiten hasteko beharra dugula, etorkizun posibletaran aurrera egiten lagunduko digun pentsamendu sistema gisa. Gaurko hitzaldiak 3 ildo ditu ardatz. Denbora, etorkizuna eta Afrika. Ideia pentsamendu gogoeta eta posibilitateen tapiz bat egitea da gaurko dudan asmoa. Erakusketa honetan lan egitean lehen aldiz egin dut lan 3 hizkuntza ofizialetan. Ez soilik 2 hizkuntzatan. Nire oinarrizko gaztelania hau da. Basque appeal. Euskarak,
gaztelaniarekin duen antza, hizkuntzak, nire aitaren hizkuntzak ingelesarekin duenaren parekoa da. Beraz, hasieratik esango nuke hizkuntza ez dela dirudiena. Kolonian, elebiduna izatea beharrezkoa da. Kulturaren, komunikazioaren eta aurrerapenaren baldintza bat da. Baina dualtasuna, hau da hizkuntza batean baino gehiagotan hitz egiteko gaitasuna, hondamendi potentzial bat ere bada. Norberaren ama hizkuntzaren edo bertako hizkuntzaren eta hitz egiten ikasten den hizkuntza kulturalaren arteko aldea ez da berezia kolonizatoren kasuan, baina ezin da besterik gabe alderatu edozein elebiduntasun zaharrekin edo motarekin. Testuinguru kolonialean bi hizkuntza edukitzea edo jakitea ez da soilik bitresna jakitea edo ezagutzea. Gatazkan dauden bi eremu fisiko, psikiko eta kulturaletan parte hartzea ere bada. Bertako hizkuntza, intuizioak, emozioak, irudimenak eutsitakoa da. Eta hizkuntza horretan xamurtasuna, harridura eta bikaintasuna aztertu eta adierazten dira. Eta horixe da hain zuzen, ahaztu behar duzun hizkuntza, ez baitu estatusik, ez da ez ofiziala, ez publikoa. Munduan leku bat egin nahi baduzu zure buruarentzat zure ama hizkuntza ahaztu behar duzu. Eta WhatsApparen hizkuntza kulturalaren aurrean makurtu. Hizkuntza xumeena, apalena baztertzen duzu, arrotzen aurrean ezkutatzen duzu. Testuinguru horretan hizkuntza indigena batek ezin du hizkuntza nagusiarekin batera bizi. Eta hau ez da aberastasun poliglota soil bat, non beste alfabeto baten onura jasotzen duzun, adibidez ez. Drama linguistiko bortitz bat da. Dekolonizazioan bi indarrek topo egiten dute, haien izaera dela eta kontrakarriak dira. Indarkeriak markatu zuen topo egin zuten lehen eguna eta baita ere elkarrekin bizitakoa. Eta indarkeriaz gertatu zen ustiapena. Dekolonizazioan zalantzan jarri behar da, goiti behera, egoera koloniala. Ongi deskribatu nahiko bagenu, zera esan genezake. Azkenak lehenengoak izango dira eta lehenengoak azkenak. Dekolonizazioak esaldi hori praktikara eramaten du. Horregatik maila deskriptibo batean dekolonizazio hori arrakastatsua da. Dekolonizazioaren egia biluzia balak eta izto odolduak gogora ekartzen ditu. Izan ere, azkenak lehenak izango bat dira, horretarako borroka odoltsu eta erabakigarri bat gertatu beharko da bi protagonisten artean. Azkenak buruan jartzeko asmoa baldin badago. Eta gauzak aldatzeko dena erabili behar dugu. Eta horrek noski barne hartzen du ere indarkeria. Arkitektoak arazo konpontzaile gisa deskribatzen dituzte maiz, baina esango nuke ameslariak ere bagarela, ipuin kontalariak, espazioaren eta denboraren koreografoiak egiten ditugula. Marrazki bakoitza proposamen bat da, aukera bat. Eta autorik gabeko irikia ereki ahal izango bagenu, eta etxeak ur gainean baleude, eta gure arteko hormak desegingo balira. Corbusierren Bigadioz izan zen kontaketa utopiko gorena, dorrek zerua zulatzen zuten, bulebar zabalak, zuaitzez josita, zeuden, eguzken argia fatxada geometrikoetan berdintasunez edatzen zen, liluragarria zen, baina ura ere, utopia guztia bezala oso asaldagarria ere bazen. Dorre horietan bizitzeko eskubidea nor duen, eta kanpoan nor geldituko den galdetzen hasten zarenean, edo bulebarran nor gabituko dituen, edo zaborran nor katerako duen, noren gorputzak dauden baztertuta, ametsa ilun bihurtzen da, utopia ez da inoiz kalterik gabea. Eta arkitektura onartu ala ez, tresna indartsunetako bat da. Utopia, hain zuzen ere, errealitatearen eta imaginatua den horren arteko espazio horretan sortzen da. Hautsita dagoena formaren eta ordenaren bidez, harria, beira eta ogurra antolatuta konpontzeko alegin bat da. Baina utopia paradoxa bat da.
Ideal bat diseinatzeko lehenik eta behin erabaki behar duzu zer den nahi ez duzun hori, nor edo zer utzi behar duzun hormetatik kanpo. Altxamendu feministaren inventario bat hauxe ikusi dugu. Inventario bat. Was anarchy merely an expression of love and care? The methods of struggle are improvised in the South. Borrokarako metodoak improvisatu egiten dira, airean sortzen dira. Didn't know. Erreformatzaileek eta kazetariek bazekiten leku batzuk batzar leku zirela. Feministak aktivistak dira. Eta grebak eta borrokak greba orokorrak dira, askatzaileak dira, lurraldea askatzen dute. Eta ez dute zer gordetzen. The enclosure provides the field for heroic deeds. Itxiturak eremua ematen du. Borroka heroiko bat egiten du. Lana namantombazana amancane azoba nenkinga efana neyami. They dream a new set of arrangements. Antolamendu berri batekin amesten dute, akordio berriekin. Not much. Zer pentsatzen duzu zure buruari buruz? Asko, gutxi, estima handia diozu zure buruari? Ez gara besteek esaten dutena, guk dakigun hori gara. Eta hori ere ongi dago. It is the torn place, unhealed. Yila izilonda zingapholi khona. Yila izilonda zingapholi khona. For those of us shaped by Imperioen istorioek taxutuak izan garenok ederki ezagutzen dugu paradoxa hori. Kolonialismoaren modernitatea zen behar bada proiektu utopiko anbiziotsuena. Zibilizazioa mundura ekartzeko ametsa baitzuen. Kolonialismoaren osteko hiri guztietan daude Europar auzoak. Etorbide ostotsuak, lorategi oparoak, itzala eta landareak. Europarrak Afrikarren, Indiarren, Txinatarren eta besteen gandik babesteko. Johannesburgetik, Jakartara ikus ditzakegu azpiegiturak, saneamendua, haizearen norabidea bera ere manipulatzen zen hierarkia mantentzeko. Aurrera bidez, mozorrotutako zatiketaren arkitektura zen hura, hiriak utopia kolonialaren laborategi bihurtu ziren. Ordena, eraginkortasuna, edertasuna promesten zituzten, baina kontrola, erresumina, segregazioa eta indarkeria sortzen zituzten ordea. Utopiaren itzala da hau. Le monde est à vous, le monde est à nous. At dawn, a young man stands on a floating. Egun sentian, gizon bat, ontzietan, flotatzen ari den zabortegi batean dago. Herria metalez osatuta dago eta garraiatzeko ontziez josita dago. Hortxe, Damokoko.
is indigo with moonlight. Egun sentian urruneko gazaren suak ikusten dira. Argia du ondoan. Neskak bere linternatxoari eusten dio. Bere aurrean zurezko kanoa dago. Alderantziz jarrita, gizona eta neskatoa aita eta alaba dira. Aitak linterna botatzen du eta kanoari bultza egiten dio. Neskak ere lagundu egiten dio. Arrantzarako sareak jartzen ditu, aitak jauzi egiten du, eta gero neska saiatzen da, baina uko egiten dio gero, ez du nahi. Lakura arran egiten hasten da, eta ikusten du beste arrantzaleak ere bertan daudela, begira. Eta elkarri agur egiten diote. Arropa zuria daramatzaten emakumez betetako ontzi bat igarotzen da. Batek gonga dauka, besteak zapia buruan, eta otoitz egiten diote itsasoaren jainkosari. Ahead of the fishermen is the lagoon. Lakua ikusten du, handia da, isolatzailea, eta behelainoz beteta dago, ezin dira ikusi hiriko bihotzak. But the other lights from the canoes. Desagertu dira beste kanoetako argiak, mugimenduak, antzematen dira, sarean mugitu eta alabari hitz egiten dio. Baina ez dio esandakoari jaramonik egin eta arekin haserretzen da. Bapatean gizona geldirik geratzen da. Goitik argi izpi bat ikusten baitu, patruilak bila ari dira. When the man sees this, Gizonak hori ikusita, alabari harengana joateko esaten dio. Argia kanoara iristeko ezin dituzte ikusi, ez aita, ez alaba. But for every oppressive Baina utopia zapaltzaile bakoitzeko kontra-utopiak egon dira, erradikalak, errebeldeak, subertsiboak. Pentsa arkigramen 60ko hamarkadako hiri ibiltarietan, makina erraldoiak, lurrean zehar nomada bezala mugitzen, edo superestudioren monumentu jarraitua mundua biltzen zuen sareta amaigabe hura. Proiektu horiek berez diseinuagatik ezinezkoa ziren, baina haien balioa ez zen proiektuaren eraikuntza. Erabilitako irudimena baizik, hiria zen bezala onartzeari uko egite hori. Afrikako eta diasporako historietan utopia erresistentziarako tresna izan da. Landaketetatik ihes egin zuten Afrikar esklaboek kokaleku basatiak sortu zituzten baso eta mendietan. Komunitate horiek prekarioa ziren, imperfektuak, baina beste bizimodu bat posible zelako ideia erradikala gorpuzten zuten. Izan ere, gizatasuna ukatuta zuen jendearentzat askatasuna irudikatzea bera keinu utopiko bat zen. Ez onartu. Gure mugimendu propioa izango da eta ikasleak aterako dira.
Ikus daitezkeen pankarta horietan hezkuntzaren demokratizazioaren aldeko aldarriak daude idatzita. Albisteetan berri ematen ari dira eta azaltzen ari dira nola erreboltak edatzen ari diren hirian. Bring you all the latest from there in terms of the other reaction and the violent nature of that reaction that is taking place on the other. Azaltzen ari dira, legaren aurka daudela eta azaltzen ari dira zer erreakzio gertatzen ari diren hiriko hainbat eta hainbat gunetan. Again being fired here on the southern north, screams coming from some of the students and all. Aipatzen dira tiro hotsak, ikasleen oihuak, barrikadak aipatzen dira, erre dituzten gurpilak eta komunak aipatzen dituzte. Ikasleen haserrea ere aipatzen da. Utopia handiak ezinezko direla sentitzen dugun garai batean bizi gara. Klima kolapsatzen ari da, desberdintasunak gero eta handiagoak dira, migrazio masiboa mugak eta identitateak lausotzen ari da, hainbat mende dituzten hiriak hilabeteetan suntsitzen dira. Baldintza horietan, baliteke sentitzea utopia gauza epela dela, arriskutsua agian, baina hain zuzen ere, baldintza horietan behar dugu utopia gehien. Ez perfekzioaren fantasia bezala, baizik eta kritikarako metodo gisa. Mundu hau nahiko ona ez dela esateko modu bat baita. Beraz, zein da arkitekturaren egitekoa gaur egun? Ez da alegiazko elite batentzako hiri distiratsuak diseinatzea, ez da lurrean zerua agintza ere. Aitzitik etorkizuna anitzak sortitzaketen baldintzak sortzeko baldintzak sortza da. Agian orain, utopia ez da dorre distiratsu bat izango, horma porotsu bat izango da agian. Ez da izango ezarritako plan bat, baizik eta negozioziorako espazio bat. Ez ordenaren hiria, topo egiteko hiria, baizik non ezberdintasuna ez den ezabatzen eta ongi etorria den. Zentzu praktikoan agian, horrek esan nahi du bertako biztanleekin batera zen den etxe bizitzak egongo direla, eta ez direla
egongo etxebizitza hain finkoak, improvisaziorako pentsatuta egongo direla kaleak, ez jagoletzarako. Espazio publiko frikzioa eta harmonia bezain beste bultzatuko dituzte eta albidetuko dituzte gatazkak ere elkarrizketa amaigabe izango litzateke arkitektura. Is a question that I ask to those who have departed from. Zerra galdetzen diet zer ekar diezazuket. I've been a maker for a long time in between. Ni aspaldi danik aritu nahi izan bat ofizioetan, larruarekin, lurrarekin, eraikitzen aritu naiz hainbat herritan eta ni etxean bezala sentitzen naiz. Hori da, nik egin nahi dudana. Landa eremuan eta landan aritzea egiten, baina nola egin hori jasangarri. Aztertzen ari gara nola sortu kanon berri bat, baina baita ere nola lor dezakegu etorkizunean elkarrekin pentsatzea. Elkartu nahi dugu, nola izan daiteke arkitektura aldaketarako tresna bat? I've always been in Niri beti interesatu izan zait, nola esaten zaio? Geopoetika, bai? Ikustea paisaia, ikustea lekuak, haien helburu eta kualitate tekniko horietatik harago, ikustea zer dagoen leku bakoitzean. There is a question that we all kind of speak that transcends. You have to test it out, even if you make that drawing. En venant ici, je me suis rendu compte qu'il y avait plein d'autres personnes qui étaient... Ona etorri nintzenean ulertu nuen bestein bat pertsona zeudela nirearen dinamika osagarriekin. Eta elkarrekin hitz eginez, hasi ginen pixkanaka lotura nahiko sendoak sortzen. Loturak esango nuke lanekoak eta giza loturak ere izan zirela. Eta horrek itxaropena ematen du. Horrek erakusten dizu zer egin dezakegun Afrikan. I've always been intrigued to Nik beti jakin izan dut zer den etxean praktikatzea, bai? Eta etxea ez da Maroko soilik, Afrika osoa baizik. Would you take a close-up? Would it be massive panoramic view? Will state something interesting. These are future practice, looking forward. See what color matters in your work and develop a palette from that. If you think about the discipline of architecture, Arkitekturaren disiplina berez termino oso zabala da. Arkitekto profesional gisa egiten duzuna barne hartzen du, baina baita ere arkitektura gizartean duen eragina oro har. My project is looking at Nik okupazio informal horri erreparatzen diot mikroekonomikoarekin lotuta, eta gauza ederrak ikusten dira, hainbat narratiba, hainbat ñabardura daude. Eta guk ikusi nahi dugu, ea nola eraman duen praktikara jendeak bere beharrak asetzeko eraikuntzak egitea. Eta horretarako ikusten dugu nola produkzio unitate informalak sortu dituzten. Eta hor badago premia bat, premiaz eraikitakoak dira, baina aldi berean arreta handiz egindako prozesuak dira.
morning, everybody. I hope you can all hear me. Welcome to the final. Egunon eta ongi etorri azken egunera. Hilabete honetan egin dugun esperimentuaren azken egunera iritsi gara, txalo handi bat guztiontzat. The magnitude of minds and thinking and Harrigarria da, zer izaria duen elkarrekin pentsatzeak. Esango nuke hau gertatu egin behar zela eta bizi duguna oso gauza bakana izan dela. Afrikan 2000 hizkuntzatik gora daude. Eta nire buruari galdetzen diot, posible alda zoru komun hori aurkitzea. The African context is grappling with finding a Afrikan garrantzitsua da dekolonizaziorako neurriak aurkitzea eta gogoeta egitea. Zer da Afrika, Afrikarrentzat? Horrek batu egiten gaitu, edozein mugak ezarritako zatiketatik harago batzen gaitu. Lehen soilik ikusten nuen zer zen faltan gure hirietan, azpiegituretan, espazio publikoetan, baina beste testuinguru batean lan eginda ikusi dut badagoela beste alderdi oso garrantzitsu bat, tradizioz beteak daudela gure hiriak eta lurraldeak. Ona iritsi nintzenean pozarren nengoen ikusita, zer ekarpen, zer teknika ikusten genituen hemen. Eta hori bat izan da hemen egotea ameslari, diseinatzale, artista eta batez ere izaki hauekin. Nola ikusten dudan etorkizuna? Tira, esango nuke lehenik eta behin ulertu dudala gure etorkizuneko erronketarako erantzunetako asko irakanean egongo direla eta bigarrenik gogo eta egin behar dugula. Egin dugunaren inguruan. Elkarrizketa bat hasi ahal izan dut etorkizunarekin. Eta hala, posibilitateen aukerak hasi dira. Etorkizunari begira jarri ahal izan naiz. Utopia, beraz, ez da helmuga bat, iparrorratz bat da. Oraindik erabat ikusi ezin ditugun etorkizunetara bideratzen gaitu eta arkitektoak garen aldetik, gure erantzukizuna ez da etorkizun horiek diktatzea, baizik eta horiek existitzeko aukerak zabalik mantentzea. Horri dagokionez arkitekturaren doainik handiena ez da diseinatzen dugun eraikin hori, baizik eta beste modu batean irudikatzeko adorea. Amets egiteko adorerik gabe, dagoena besterik ez egulako geratzen. Mila esker. We've just heard one of the most influential voices. Arkitektura garaikidearen ahots nagusietako bat entzun dugu. Leslie Loko bada Johannesburgoko arkitektura eskolako sortzaileetako bat, Ganako Afrika elkartaren sortzaileetako bat, eta Royal Institute of British Architects-en Royal Gold Medal urrezko domina jaso zuen lehen emakume afrikarra izan zen nazioarteko arkitekturaren sari ospetsuenetako bat da. Eta zure lana aitortu nahi genuen irakasle. Plazer eta zorte handia izan da, privilegio bat izan da zu gurekin izatea, bienalaren inauguraziorako.
Eta antolatzaileen izenean eskerrak eman nahi dizkizugu zure jakinduria eta esperientzia partekatzeagatik. Eta esan behar dut zer dagoen orain nire gidoian idatzita. I guess the organization thought 3 languages. Pentsatzen dut, antolatzaile iruditu zitzaiela, 3 hizkuntzarekin ez zela nahikoa, beraz, gauza bat esaten saiatuko naiz, barkatmena eskatzen dizut aldez aurretik. Ella nikie que se metumi, ate guadauene, figuano, PPEP. Barkatu eta eskerrik asko. Espero dugu Leslieren hitzak eta irudiak zuen egunerokotasunean politika arkitektoniko eraldatzaileak ezartzeko baliagarriak izatea. Hasiera ekitaldi hau bukatzear daukagu eta sorpresa bat gorde dugu amaierarako. Musika. Atsegin handiz, aurkeztu nahi dizuet hurrengo gonbidatua. Iker Munduate musikari donostiarra, berarekin eta Mind the Gap izeneko ikusentzunezko lanarekin utziko zaituztet. Gozatu!
Mila esker, Iker, eraikina goxatzagatik. Con la actuación de Iker Mundu Bateren emanaldiarekin amaitutzat ematen dugu nazioarteko arkitektura bienalaren 5. edizioaren irekiera ekitaldia, baina lehenik eta behin Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailaren izenean eskerrak eman nahi dizkiogu Gipuzkoako Foru Aldundiari, Bilboko, Donostiako eta Gasteizko udalei, Abikin eta Arkitekturan Euskal Institutuari, erakunde laguntzaile guztiei, bazkide akademiko guztiei, arkitektura iragankorren babesle guztiei, komisionatuari eta erakusketa diseinuko taldeari. Eta baita media partnerrei ere antolakuntzan laguntzen ari baitira, 5. edizionetan. Eta azkenik gogorarazi nahi dizuet bihar hasten dela bienala, bai? Gogoratzen gara, ez da? Bai, gauza asko gertatuko baitira. Gogoan duzue, goizeko 11etan, irekiera ekitaldia egongo da, bai inguru bat izango dugu, 12 aurrera, eta gogoratu, gainerako hiriburuetan ere gauza asko gertatuko direla, gauza askotan parte hartu ahal izango dugu, beraz gozatu. Informazio guztia bienalamugak.eus webgunean, beraz, 2 hilabete hauetan, gozatu dezazuela eta ospatu bienala.